Bermeoko Udal Kirol Patronatuaren aurtengo udako kirol egitarauak Bermeoko paisaiarekin gozatzeko jarduera anitzak eskainiko ditu. Besteak beste, patinajea, stand-up paddle eta Nordic walking. Horrez gain, urtero bezala, hipopresibo eta pilatesen ikastaroak ere izango dira. Eta saio solteen barne, honako kirolak egin ahal izango dira. Aqua gym, aqua running, biking bird, biking monit, step box eta gap. Patinajeari dagokionez, Bermeoko Udal Kirol Patronatuak azaldu duenez, 3 motatako ikastaroak egongo dira. Hastapena umeak, hastapena helduak eta hobekuntza helduak. Ikastaroak 10 saiokoak izango dira, abuztuaren 6, 7, 8, 9, 13, 14, 27, 28, 29 eta 30 nahi zuzen ere. Talde bakoitzen gehienez, 15 pertsone parte hartu ahal izango dute. Stand-up paddle 8 urtetik gorakoei zuzenduta dago, eta ikastaroa udako 3 hilabeteetan egingo da. Ostiraletan arratsaldeko 6etan eta larunbatetan goizeko 10etan. Ordubeteko saioak izango dira Bermeoko portuan. Saio horietan parte hartzeko ezinbestekoa da igeri egiten jakitea. Bestalde, aurten ere Nordic Walking martxa ipartarra egiteko ikastaroak ere antolatuko dira. Eta horiek, Bermeo Nordic Walking guneko 4 ibilbideetatik egingo dira. Demiku, Arane, Almike eta Arranotegi. Ikastaro horiek uztailean, 14an eta 28an, abuztuan, 4an, 11an, 18an eta 25an, eta irailean, 22an eta 29an izango dira. Bastoiaren laguntzarekin egiten den martxa erregularra da Nordic Walkinga. Eta bere onurak asko dira. Izan ere, osasunerako ona izateaz gain, paisaiarekin eta kulturarekin disfrutatzea ahalbideratzen du. Ikastaro horretan parte hartzeko, ez da beharrezkoa jardueraren inguruko aurretiko ezagupenik izatea, eta makilak barne daude. Horrez gain, hipopresibo eta pilates ikastaroetan parte hartzeko aukera egongo da Araneko kiroldegian. Saio soltei dagokionez, udako saio solteak honako hauek dira. Aqua gym, aqua running, biking bird, biking monit, step box eta gap. Aipatutako ikastaroetan parte hartzeko, Araneko kiroldegian eman behar da izena. Beraz, udan ere kirolarekin gozatzeko aukera zabala eskainiko du Bermeoko Kirol Patronatuak. Gainera, ekintza asko kanpoan egingo direnez, Bermeoko mendiekin, kaleekin eta itsasoarekin gozatzeko aukera eskainiko dute.